bueno, toki konkretu baten egotia saia izango da niretzat, ze azkenengo hilabetetan saltuka nabil toki batetik bestera. Orduan, badakit urtarriletik otsailera bitartean Palestinan izango naizela, bueno, ba, Israelko hauteskundeak jarraituko ditudalako. Eta gero, ziurazki, Italiara joango naiz Italiako hauteskundeak jarraitzera, eta gero Libanora, Libanon ere hauteskundeak izango ditudalako. Eta udaberrian imaginatzen dut Kairora itzuliko naizela. Baina saia da jakitea, ze beste edo zer gertatzen bada, ba hor agenda aldatu egin behar da edo moldatu, eta baina ekialde hurbilen beste zer gertatzen ez bada, sorpresarik ez baldin badago, ekialde hurbilen izango naiz ez bada Palestina beste herrialderen batean.